Senatari jaun-andreok, egun on. Espainiako lan merkatuaren funtzionamentuan eta legerian urte askotan enpresariek behar zuten malgutasuna izan da helburu printzipala. Eta balde batera utzi dira produktibitatea bera, prekaridadea gainditzea edota genero eta jendartean ditugun desberdintasunekin bukatzea. Lan esparrua lehentasunezko gai bata Euskal Herria Bildurentzat legealdi hasieratik. Eta horregaitik, 2012ko lan erreforma indargabetzeko akordioa lortu genuen Sánchez presidentearen gobernuarekin. Datuak begiratu ezkero, ukaezina da 2012ko lan erreformak ondorio kaltegarriak izan dituela. Perpina senatariak datuak eman ditu eta ni ez naz lusatuko honetan. Kaleratzeak erraztu dira, aldi baterako kontratuak dira azken finean gorakada egin dutenak, soldatak murriztea ekarri dau eta diferentzia sozialak horrek dira asko igo direnak. Beraz, hau indargabetzea eta legeria berria enfoke ezberdin batekin onartzea beharrezkoa da eta gainera premiazkoa da. Eta ematen du datarekin, indargabetzeko datarekin eta lan erreforma berri bat aurkezteko datarekin behintzat berretzi duela gobernuak bere konpromisoa. Baina zalantzak ditugu eta kezkatuta gaude aurkeztuko diguten erreformaren edukinekin. Alegia, bidegabeko kaleratzeetan 45 eguneko kalte ordaina berreskuratuko alda. Ereak justifikatzeko arrazoiak berrikusiko dira eta lehen beharrezkoa zen administrazio baimena berreskuratuko alda. Aldi baterako kontratazioak mugatuko dira iruzurrak ekidituz, negoziazio kolektiboa indartuko da, lan harremanetan eta kalitatezko enpleguan aurrerapauso sendoak emango dira, lan merkatuaren egiturazko arazoekin, hau da, ezegonkortasunarekin eta behin-behinekotasunarekin bukatuko aldugu behingoz. Horrek dira momentu honetan zalantzak daukaguzanak. Hor dago koska, baina zorionez, gero eta gehiago gara 2012ko lan erreformaren ondorio kaltegarriak zuzendu eta etorkizuneko erronkei erantzuteko lan merkatuaren enfoke berri bat beharrezkoa dela uste dugunok. Eta norabide horretan lanean jarraitzeko Euskal Herria Bilduren konpromisoa daukazue. Beste barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Bideguren senatari Andrea.